Jakinez mugimenduak hautagai garen guztioi konpromiso argia hartzeko deia egin digu. Eta guk noski konpromiso hori gure ganatzen dugu. EH Bildu osoaren izenean hartzen dugu guk konpromiso hori. Lurralde guztietan eta zeintzu berdinean. Baina gure kasuan harago jo nahi dugu. Uste dugu, maiatzaren 24ko hauteskundeek balio behar dutela frakinaren aurka dagoen gehiengo bat biltzeko. Eta EH Bildu horren bermea izango da. Frakinez mugimenduak ez hemen, ez inon aldarrikatzen du. Guk, dei hori, gure ganatzen dugu, noski, baina gehitu nahi dugu. Ez orain, eta ez inoiz. Haue dira gure konpromisoak, haue dira gure bermeak. Uste dugu, instituzioak askoz gehiago egin dezaketela, eta horren berma gisa aurkezten gara. Instituzio oro, frakinaren aurkako eragile bilakatuko dugu.